Kaixo lagunok, gaur udaberrian gaudenez, loretsu batzuk egingo ditu. Plastilina kolorez berdinetakoak, ez da? Behituko dugu zer dugun. Hala, zenbat kolore! Oso ondo, ba, zabalduko ditugu, bai, ez da? Hasiko gara! Prest, hona hemen gure plastilinak borobila eginda, ezta? Ta horregatik jarri ditugu baita borobil bat egiten. Ia, ikusiko dugu ze koloreak ditugun. Berde iluna, laranja, berde argia, beltza, urdin argia, gorria, arrosa, urdin iluna, zuria, berde turkesa, beste arrosa bat, morea, laranja ilunagoa eta erdian horia. Orain nola egingo ditugu loreak? Baloreak egingo ditugu gure plastilina erabilita eta baita txokolatezko gozoki hauek erabilita, bai? Orain ikusiko duzu, lehenengo eta behin egin behar duguna da bolatxo bat hartu, borobiltxo bat hartu, zati bat bakarrik eta borobiltzikiak egiten ditugu. Ikusten duzuenez, batzuetan egin dugu lau borobil, tamaina ezberdinetakoak, eta beste batzuetan egin ditugu luzeagoak holan loreak ezberdinak izateko. Badakizue, lore mota asko dauzela, kolore ezberdinetakoak eta forma ezberdinetakoak. Adibidez, oso ezaguna den lore bat, txibiritak dire, ezta? Txibiritak, zuriak izaten dire, eta ba, erdikoa horia, aberria, ondo ateratzen zaigun, zapaldu egiten dugu, eta bitxu ze polita, baina, egin dezakeguna baita da, jarraitu zapaltzen, eta ona hemen, gure txibirita. Hola, egingo ditugu lore gehiago. Oso, oso polita geratu zaizkigu, ezta? Baina ondino dekogu hemen plastilina horia eta berde iluna. Zertako gorde ditugu hauek? Ba, ikusiko duzu. Hona hemen gure eguzkia primeran. Horan egin dezakegu edo baita atera aldizkiogu puntatxoak. Soberan okidugun zuriarekin beste gauza bat egingo dugu. Ze izan daiteke? Odeitxu bat, ez da? Oso ondo. Beste gauzatxo bat egingo dugu plastilina, gorria eta beltza erabilita. Ze, asmatu duzu eiada, ez da? Bai, marigorringo bat da, oso ondo. Balagunok badakizue plastilina erabilita, egin ditzakezue erlea, tximeletak, edozein, animalitxo, edo gauza. Bueno, lagunok, gustatu bazaizue, badakizue jarraitu, kabalazako bideoak agur.